Arratsaldeon. Lehenik eta behin, eskerrik asko ekitaldi honetara geratu zareten guztioi. Aurkezpenarekin hasi baino lehen, Zumaiako Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean, eskerrak eman nahi dizkiet, azkenengo 4 urteetan, zinegotzi izan diren, Unai Mantisidor, Manu Zubia, Lidia Milibia eta Maria Eugenia Arrizabalaga. Oso zailak izan diren urte hauetan, egindako lanagatik, gure eskerrik beroenak, lauroi. Orain, etapa berri baten aurrean gaude. Azkenengo 4 urte hauetan, oposizioan egon gera eta alkatetza berreskuratzeko unea iritsi zaigu. Eusko Alderdi Jeltzaleak 2 urte daramazki helburu lertzeko pausoak emanen. 2 urte eman ditugu lehenik barne bilerak eta alderdikideen ideiak eta iradikusunak jasotzen dituen programa baten zirriborra osatzen. Gero, barne prozesu baten ondoren, Mons Arana alkatega izendatu genuen. Eta horren ondoren, Monse beraren eta alderdiaren artean taldea osatu genuen. Azkenean, programare osatuta daukagu. Zumaia, gure xedea eta helburua. Dio gure programaren izenburuak. Eta horretarako ezinbestekoa da herritarren beharrak gertutik ezagutzea. Eta herriak gu ezagutzea. Horretarako, azkenengo hilabetetan, hainbat bilera izan ditugu herriko hainbat taldeekin. Horrela 2 helburu betex. Zumaiako ikuspegi ezberdinak ezagutu ditugu eta beraiek gu ere bai. Elkartu gara kirol talde ezberdinekin, merkatariekin, gizarte zerbitzuetan diharduten taldeekin, kultura arloko hainbat taldeekin, enpresariekin, auzoetako bizilagunekin eta bar. Eta bilera horietan jasotakoarekin, orain dela 2 urte egiten hasi ginen programarekin osatu dugu. Beraz, seguru gaude, lan guzti horrek merezitako emaitza emango duela. Taldea osatzerakoan argi izan dugu, esperientzia duen jendea behar genduela. Udaletxea kudeatuko dugu. Eta aurreikusten dugun egoera konplikatua dela eta eskarmentuko jendea behar dugu. Udaletxea lehenengo minututik kudeatuko duen pertsonak. Talde sendoa dugu, gizon eta emakume, edadetuagoak, gazteagoak, baina denak abertzaleak. Eta ilusio eta gogoz. Hauteskunde hauetako gure leloak dioen bezala, horrena emateko prest dagoen taldea. Zerrenda aurkeztuko izuet, atzetik hasi eta aurrera. Arantxa Tapia Otaegi, danok ezagutzen dezutena. Ingenieritza, industriaren doktoratua eta gaur egun Foru Aldundiko Mugikortasun eta Ruralde Antolaketako foru diputatua. Xabier Aizpuru Bigain, Humanitate Enpresetan lizentziatuta, bekaduna. Ibon Etxabe Urbieta, igeltzeroa. Montse Atxega Etxebeste, zientzia politikoetan lizentziatuta eta gaur egun Zumaiako Uriburuatzarraren lehendakaria. Loresnat Laskibar, langabetua. Jon Iraola Rezola, komertziala. Unai Mantisidor Andonegi, enpresa administrazio eta zuzendaritzan lizentziatuta eta azkenengo 4 urte hauetan zinegotzi Zumaiako udaletxean. Anemiren Florez Tapia, hau independentea, ingenieritzako ikaslea 4. mailan. Xabier Urrutia Elorta, irakaslea. Xabier Gaiastegi Idigoraz, zinegotzia Bergaran, 1989-tik 2003 urtea, aparejadorea. Maitane Urbieta Aizpurua, independentea, kazetaria Euskadi Irratian. Isidro Fernández Etxabe, jubilatua, azkenengo 20 urtetan Zumaian bizi dena, eta zinegotzia urnietan bilegaldetean. Ana Arranz Irigoyen, independentea, arkitektoa, goi mailako arte eta diseinu eskolan irakaslea, eta Holandan arkitekto funtzionarioa izandakoa. Juan Carlos Zendoia Aizpurua, erlojerua. Edurne Egaña Manterola, Gipuzkoako Foru Aldundiko lehendakaritza eta Foru Administrazioko diputatua. Eta azkenik gure alkategaia, Monse Arana Perez, aurkeztuko du. Irakaslea, 3 semele alaben ama.
1980-katik 2003 urte bitartetan, hainbat arloko zinegotxia izandakoa. Eskarmentu handiko emakumea beraz. Lehenengo inpresioan pertsona zero ematen du, baina sarritan pare egite asko kostatzen baldin bazaio ere, umoreko emakumea da. Lanerako gaitasun izugarria du, eta inguruan daudenei gogori helarazten die. Esparru eta tendentzia ezberdinako jendearekin hitz egiteko eta elkarren arteko adostasunak bilatzeko pertsonarik egokiena. Zumaiako Eusko Alderdi Jeltzaleak osatu duen taldearen patroia. Berari asko gustatzen zaio taldea traineru bat bezalakoa dela esatea. Patroia ona bada ere, traineruak ez duela aurrera egiko arraunlari guztiek batera arraunan ez badute egiten. Badugut patroia, baita tripulazioa ere. Beraz, denok batera aurrera. Orain utziko dizuet, hurrengo Zumaiako alkate izango denarekin, Montse Arana.